Kaixo, Asier Altunarekin gaude, haupa Etxebeste, Amama eta beste hainbat filmeren egile eta sortzailea. Baina gaurko honetan bertsolari filmaren harira daukagu hemen. Pelikularen liburua Buktegin plazaratuko den aitzakiarekin. Zer moduz, Asier? Kaixo, oso ondo, eharki. Nola aurkeztu zeure burua? Bueno, ni baserritxarra naiz, jaiotzez. Eta, bueno, txiki-txikitatik oso argi neukan artista nahi nebala izan. Ez dakit inguruan banekalako lehengusu bat pintoria eta beste liburu asko batezialako bai izeba batek akartze zitunak eta behanik artista nahi nuen izan, baina bokatu nuen zine egiten. Modu batera bestera hasi nintzen pixkate plastikoa lantzen, pintura eta eskultura eta asko gustatzen jaten, baina gero estudioen bidea zinea bidatu noa eta zinegilea naiz. Bihurtu naiz. Noiz hasi izan dena, noiz hartu zinen filmak egin behar zenituela? Bueno, nik uste dute Andoaingo zine eskolara inguratu nintzanean, han ja hasi nintzen pixkat, ordura arte ikusi ez neban zinea ikusten, deskubritzen klasikoak, zinegilez oso ezberdinak, ez? Ordu arte zine komertziala ikusten neban, eta hor hasi nintzen, derrepente, batez be zinegileen begiradak ikusten, irudiekin kontatzeko hizkuntza audiobisuala deskubritu neban, eta hor ikusi neban jolas asko eginliken formatua edo disiplina zala, eta han Andoainan hasi nintzen letila, benetan hasi nintzen zinea egiten, ez? Nahiz da zine txikixa izan, kortuak eta bideoklipak, eta irudiekin jolasten hasi nintzen da. Hor zine eskolan bukatu nebanean, bai oso konturatu nintzen benetan zinea maite nebala edo gustatuko litzaiakela zinean lan egitea, ez? Eta nik uste hortxe hasi nintzen nik uste dute bai lehenengo gidoiak, gero igual Aupa Etxebeste pelikula bihurtuko zen lehenengo zirriborro hori idazten, kortoak planteatzen, eta horra ezin nintzen bideoakin eta zineakin saltzan, ez? Zezuk egiten dituzu, fikziozko lanak alde batetik eta dokumentalak ere bai beste aldetik, eta nola uztartzen dira estilo ezberdin hori? Nik uste azkenean dana pelikula dira, ez? Eta, fikziotik abiatu nintzen, lehenengo egin dituen lan guztiak fikzioa izan ziren. Nik uste dute garai hartan gaztean nintzen, da igual uste nebala dokumentalak ez zirela zinea edo ez dakit, ez? Nik zinea nahi nun, baita zine eskolatik pasata gero urte asko eman nituen tekniko bezala pelikuletan lan egiten, fikziozko pelikuletan gehien bat, bai hemen Euskal Herrian da baita Madrid eta Barcelona eta hori izan zen niretako esperientzia oso berezia, ez? Azkenean ikusten dituen beste zuzendari batzuk handia, besteak hasi berriak, baina zuzendaria danak eta ikusten dituen zinea zuzentzen, pelikulak egiten, nola zuzentzen zituzten aktoreak, kamera kolokatzen, ja hortin etorren, orduan fikzioakin hasi nintzen, ez? Eta gainera nik uste dut, lehenengo egin nitsuan pelikulak, Telmo Esnalekin batera zuzendu nitsuan, eta izan zian pelikula oso sinematografikoak, ez dakit, oso luzeak, oso narratiba oso klasikoa, kamera alde guztietatik kolokatua, ez eukan esperimentazio gutxi izan, oso klasikoa zen, ez? Eta hori oso ondo etortzea, zeren, lehenengo lanak oso modu tradizionalen egitea, ikasketa oso ona dela uste dut, ez? Eta gero ja hortik aurrera hasi nintzen pixkat gehiago jolasten, esperimentatzen, gero topeka, kortoak, eta hor ja, bai hasi nintzen ja zine, ez dakit hizkuntza audiobisuala beste modu batera erabiltzen, ez? Eta azkenean bertsolari egitera iritsi nintzanean, hori izan zen lehenengo dokumentala,
Baina, bueno, azkenian niretako azkenian oso importantia zen beti hizkuntza audiobisuala erabiltzea eta azkenean historia bat kontatzea, ez? Eta bueno, bertsolari berak dokumentala da, baina bai dauka asko ere, metaforetatik, simbolismoatik, ez dakit, azkenean dago hizkuntza sinematografikoan erabilera berezi bat, ez? Begirada badagoela, nik uste dut orduan. Nik uste dut hori baino dokumentala edo pelikula, fikziozko pelikulak baino nik uste dut importantea dela begirada edukitzea eta zerbait kontatzeko, ez? Orduen hori da ikuslei eskaini nahi diozuna, begirada edo pentsatzen duzu zer eskaini? Bueno, nik lehenengo a priori ez dakat pentsauta pelikula bat egin aurretik ez pentsatzen zer eskaini nahi dutzaten ikusliai, ez? Importantia nik uste dela, jorratzen ari zaren gai horren aurrian, kolokatu, ikertu, investigatu, eta iritsi bat diskurtso bat osatzera, ez? Baina nik pelikula bat egin aurretik ez dakit ze egin nahi doan, ez? Askotan, bueno, sortzen dira historiak, badakazulako igual barruko kezka bat edo gogo bat, gai bati buruz zerbait kontatzeko, baina beste batzutan etortzen dira lanak ere enkargu bezala edo ja gaia ipinita dagona, eta bueno, horren aurrean nik ez dut, ez dakit, ez naiz atzera botatzen, ez? Azkenean da, enkargo horren aurrean kolokatu, ikertu zer kontatu nahi dudan edo zer dan importantea, eskatu dotzun pertsona o erakunde horrentza zen dan importantea bideo horrekin lortzea, eta egin, erabili azkenean irudiak eta soinuak eta helburu hori lortzeko, ez? Eta azkenean politxa da, pelikula bakoitza edo lan bakoitza bihurtzen dela esperientzia bat, ez? Eta askotan, sentsazio edukitzen dut, ez dakit, bertsolari bezala, beti zarela amildegiaren onduan, eta beti zare jausteko arriskoak, baina, bueno, ja, baditugu parakaidasak, salto libreko danetik, ez, daukogu, min asko ez hartzeko, ez, azkenean, esperientziak amete dutzu, bueno, jausketa hori, ez izatea oso gogorra, ez, baina, normalian hori da polita ere, eta bilatze dutena, ez, izatea pelikula bakoitza ezberdina, eta esperientzia berri bat, eta gisa da, batez be gidoiak idazterako orduan, sekula ez dakazula arazo berdina. Beti zare zerbait, erronka baten aurrian, ez? Eta soluzioak ez dira sekula igualak. Hori da igual gehien asetzen zaituena, prozesu sortzaile baten zer da gehien asetzen zaituena eta zer gehien kostatzen. Adakit ez direla galdera errazak, baina erantzuteko, baina... Bueno, nik uste dute, niretako da jolas polit bat, ez? Gainera, jolasian egiten hortik bizimodu bat eratzea, asko baloratzen dut, ez? Eta, bai, da misterio handi bat, historia baten aurrian jartzen zarenean, nola hori, historia hori nola juten da handitzen, borobiltzen, eta nola juten da, forma hartzen, ez? Horre, hasierako sortze prozesua politxa da, gidoigintza edo hasierako boset zirriborrekin hasi zarenian lanian, baina gero pelikulak egiteak ere badaka, gauza oso polita eta da pixkate gidoi hori zabaltzen danean lantalde baten artian eta lantalde horrek nola egiten daban bere zuke sortutako historia hori eta azkenean lantalde batek nola helburu horren atzetik nola egiten daban lan, ez? Eta nola bukatzen dezun, gauza txika hartatik zerbait handia egiten, ez? Orduan, prozesuan, nik uste dute pelikula bat egiterak orduan, denbora guztian dagoela sortze prozesua, ez? Bai lehenengo hasierako hastapenetatik, pelikulako montajeko azken kortea ematen dozun arte, ez?
Eta zier zure hurrengo filma, konta dezakezu zerbait? Bai, bueno, dauzkate pelikula asko tartian, esku artean, rodatuko da, hurrengo filma izango da laurmetrai bat, baina dago pelikula luze baten barruan, ez? Izena ez dut gogoratzen, baina, bueno, da Joseba Sarrionandiaren testuetan eta poemetan oinarrituta, zinegile ezberdinok egingo dugu pelikula kolektibo bat. Eta hori espero dut urtarrilean grabatzea. Eta gero martxoan rodatuko dugu Agur Etxebeste. Begira. Izango dela, Aupa Etxebesteren, jarraipen bat edo justo familia hau, 10 urte beranduago, gertatzen zaien historia baten oinarrituta, ez? Eta, historia komedia bat, berriro ere Telmorekin grabatuko dut. 3 soinaren kargoa da, baina gisa esan, oso gustora gare, gidoiakin oso ondo, idazten da oso ondo pasatu dulako, eta, gisa esan, gustora, ez? Beharra egunkan komedia pixkat egiteko, eta, polita. Eta, gaur hemen gaituen aitzakia da, bertsolari buktegin plazaratuko dela. Bizkat horri lotuz, noiz eta non jaio zen proiektua, bertsolari filmaren proiektua? Bale, orduan nik uste dute bertsolari egiteko gogua sortu izan ez dakit 2005eko edo 2001eko final batean, ez? Benetan, gaztetatik joan izan naiz bertso finaletara, beste saio askotara ere bai, baina bi finaletara bereziki, eta han gertatzen den mesa antzerako ekintza poetiko hori oso, sortu izan dozta emozio asko batez bez, eta goratzea beti bukatu izan dela oso emozionatua. Izan daiteke multitudeak, askotan beldurra ematen jate, baina zerbait isila eta, ez dakit, bertso batzuen atzian, hainbeste jende egotia jarraitzen eta bizitzen hori, eta horrek emozionatu egiten hau. Eta, beti bai bertso batek edo beste, iritsi izan jat barruraino, ez? Eta, hortutik, neukan gogoa pelikula bat egiteko bertsolaritzan inguruan. Eta, 2009-rako horre pelikula batzuk egin da neuzkan, eta, erabaki nun Txintxua Films ekoiztetxea montatu, pelikula hori egiteko, ez? Eta, mea sortu nik uste dut, final batean edo horren ondoren sortutako proiektu badala, ez? Bertsolari dokumentalak badu alderdi poetiko oso nabarmena, eta beti izan da, bertsoa eta poesiaren arteko harremana horretaz asko hitz egin da, idatzi da, gauza asko daude, azaltzeko zailak, eta kuriosoa da eta derra, zelan zure dokumentalean erabiltzen duzun irudien poetikotasuna bertsolaritza azaltzeko. Bai, hori lehen esan dutena, ez? Azkenean pelikula baten aurrean edo gai baten aurrean jartzen zanean, saiatzeza gai horren muinera iritsi, oinargira, eta horri buruz zure ikuspegia edo adierazten, ez? Eta prozesua oso polita izan zen, ez? Azkenean, bai somatzen eban behar bat bertsolaritza munduan zabaltzeko, berez eurek ere bertsozale elkarteak oso lan, urte asko doiazterako lanian horren atzetik, ez? Eta nire ere, eskaldun bezala uste neban, benetan bertsolaritzak eukidoan bilakaera izugarria eta erakusteko bezalakoa zala. Eta alde horretatik bai neukan interes informatibo bat edo, periodistiko bat. Kontatzeko zer dan bertsolaritza edo ez zer dan bertsolaritza, zeren bertsolaritza mundu osoan ematen da. Bai ze bilakaera eman deban edo ze bide egindaban dagoen lekura iristeko, ez? Orduan hori neukan alde batetik eta hori zen lehenengo
lehenengo helburua edo, ez? Baina, bueno, gero, karo, ni pelikula egite ditu, eta gustatzen asko jolastea, eta guzti hori orduan. Alde batetik, argi zegoen egon biazala, elkarrizketak, egon biazala, bueno, kontatu zertan datzan de bertsolaritza, baina bazegon beste alde poetiko hori, ez? Aldi berian, hasieratik, neukan Oteitzak oso modu poetikoan esplikatu zeban zezan bertsolaritza, berak koskuntan denen idazten zuen, nola hori ez, ondartzako sekuentzia hori ez, nola bertsolaria geratzen den, bertsolaritzai buruz baino gehiago, aizan hitz egiten bertsolariaren barne prozesu ataz, gaia jasotzen duenean zer gertatzen den, ez? Eta goratzen naiz, sekuentzia hori irudi oso berezia, ez? Bertsolaria uretan sartzen dela, eta ikusleak geratzen dira hortxe itxasertzean, eta olatuak, ematen dio etortze zaie bertsoa. Jo, niri sekuentzia surrealista beti gustatu izan jat. Orduan nik esan ni bertsola egiten dut, bai kontatzeko, baina sekuentzia hori rodatuko dut. Eta horren atzetik etorri zian beste irudi guztiak. Porque ja sartzen deotenian Miren Amuriza ondartza horretan, esate, eta zergatik ez dut irudikatzen bertsolariak gaia jasotzean sentitzen duen amildegi hori, Miren amildegi baten ipinita, eta pixkat, juten naiz entrevistetan jasotako gai guzti horrek, modu batera, modu poetiko edo modu berezi batean, nire erara, irudikatzen, imaginatzen hori izango zala, ez? Eta prozesua izan zen oso simplea zen, lehenengo finala grabatu gendun, 2009an, hor konturatu nintzen, gai potentea zala, porque askotan, claro, ez dakizu, ez? Igual, derbente ez da impotentea, edo ez da zuk uste haina interesantia. Baina, bai hor konturatu nintzen hortaz, eta egin otzan bebai entrevista bat Andoni Egañari, eta egin neban bebai Andoni Egañakin jolas batzuk atzeko zaurre biltzen ondartzan eta olako jolasak, eta horrekin egin neban 10 minutuko bideo bat, trailer bat oso, potentea hor konturatu nintzen, benetan gaiak emate zuela pelikula bat emateko, ez? Eta hortik aurrera egin nebala izan zen entrevistak. Egin ditun, ez dakit, 15 bat entrevista edo, entrevista guzti horiek montatu nituen, montatu eta gero hasi nintzen pixkat gidoia egiten, ez? Hor hasi neban, pixkat sortzea prozesua gizien bat. Zuk ere atzetik aurrera sortu zenuen filma? Ez dakit atzeko aurrera, baina izan zen prozesu bat oso politxa, junginalako egiten pelikula grabatzen goia zen heinean, ez? Eta, gero ondartzako irudiak, amildegiko irudiak eta guzti horiek, grabatu egitun handik ez dakizen badenbora. Ja gidoia idatzita zegonean, pelikula finantziatua zegonean, porque hasieran ez geukon pedirurik. Eta, alde horretatik jolasa, ez? Eta gero, gainera, ipinin dizkien gaiak ere bertsolariei, eta hor dare oso, azkenean nik uste disiplina arteko jolasa oso polita dela, ez. Eta izan zen grabaketa horretan zerbait harritu zintuena, sorpresarik, improvisaziotik jokatu zenuen zuk ere bizkat, egon zen espero ez zenuenik, eraman goen zintuen lekutara eraman zintuen, edo? Ez dakit zer esan. Ez dakit. Ez egon nola, ezer, ez dakit, izan zen bide bat egin genduna, ez? Eta, niretako importantiena izan zen igual deskubritzea nola bertsozale elkarteak, elkarte kultural batek nola lan egiten duen, modu kolektibo batian, komunitario batian, helburu baten atzetik, ez? Eta da, bertsolaritza mantendu eta zabaltzea. Eta hori, bai harritu nindun, benetan uste dotelako beste disiplina batzutan ere aplikatu beharko litzaken
formula izan daitekelako, ez? Eta gisa esan, uste dute bertsolaritzaren gaur eguneko arrakasta horretan datzala, ez? Eta da, komunidadian lan egiteko kapazitatea eta helburuak argi edukitzea, ez? Eta, hori benetan, bai harritxu zoztan gai bat izan zen, ez? Eta filmaren harrerarekin pozik egoteko moduan, ez da? Bai, izan zen oso polita Donostiko Zinemaldian, sekzio ofizialean estreinatzea, kursaleko kubo handian, dana jendez bete eta oso hunkigarria berezia, eta gero nabarmenduko neban, bai jende asko inguratu zala zinea, baina horretaz aparte, estrenaren ondoren egin genituen saio ezberdin asko, ez? Bai herri txikitan, iparraldian, eta aparte munduko txoko askotara inguratu ginen pelikulakin, eta benetan jendea harritze esan bertsolaritzarekin, ez? Hori da, kanpoko txokoietara heltzen zinenean ikusleak bertsolaritza ezagutzen ez zuenak zer esaten zizun edo nola erantzuten zuen? Igual harrituta gehien bat dimentsioakin, beken dimentsioakin, ez? Nola leike horrelako jende kuadrilla, 15.000 lagun egotia isilik, horrelako isilikan, eta gozatzen jardun hain austeroarekin, ez? Hori izan ikuste dute gehien hartze zebana. Eta alde hortatik, niretako ere, arro egoteko bezalako gauza bada, ez? Azkenean, ari zailako lehengo helburu hori ero lortzen, ez? Pixkat bertsolaritza zabaltzen. Eta, azkenean pelikula batekin askotan gertatzen da bezala zure bai begira da eta zure herria eta zure ohiturak eta pixkat munduan zabaltzen, ez? Oso ondo. Tapuktegiren gainean zerbait esateko, badaukazu, zerbait esango zenuke, proiektu honen inguruan? Bai, dala oso, proiektu polita, ez eta asko ezagutzen, oraindik, baina benetan uste dut, gaur eguneko medioek emate dutela aukera izugarri bat, iristeko txoko guztietara, ez azkenean bertsolariren sekreto guztietara, eta, ni harritzen hau, jendeak gidoiak irakurtzeko eta duen gogoa, ez? Hori benetan polita da, ez? Nik beti, ibili naiz gidoien atzetik, bai hasi nintzanean eskolan, eta beti, liburuen atzetik ibili naiz, eta dauzkat gidoi pilo bat etxean, ez? Eta, gaur egunean horrelako aukerak izatea ederra da, ez? Azkenean, gidoiak irakurtzeko. Gainera, gidoiak dauka gauza hon bat, ordu terbizan irakurtze duzu, dana. Orduan hor ez dago, ez dakit, ez luze egin jate edo, ordu terdi da, ez da beste zer, ez? Da gauza oso polita, bai. Oso ondo. Eskerrik asko, Asier Altuna, zure denporagatik, hemen bertsolari eta filma eta hitz egiteagatik, eta zure hurrengo filmaren esperoan geratzen gara. Mila esker. Mila esker.